Aurtengo denboraldia gutzako beste erronka gogor bat. Egun da 35 fitxa berrin daude aurtentaken, eta gutzako lan handia, hemen Zerkauziko azpiontan sortze zaiguna, da erronka moduan beste taldek ikusi arte nola dauden, nola ze maila emategoen, guk uste gurea emango deula eta berriz burukatzeko perspektibakin. Hemen etorkizuna behi da, gure lana da kategori txikitan hastea, ezitzea eta erakustea, eta gero baiek emategoe pausoa hemen dikenez. Aurten 25 arraunlari neska mutil daude kostaldeko txalupatan, denboraldi batzuk azeten, beste karrezen, neska mailan neska esenteatea dira, eta gutzako hemen ikastola eskola moduko ariketa bada, eta etorkizuna hau handitzen di joala, da guk ez dakio freno nun jarri, eta pixkana gure pena handina da, hemendik kanpo behin kategori jueltatik aurrea, gu hemen ezin lotzea, hemendik kanpo ezin sujetatzea mutilei, eta bakoitzak pixka ikusita beren doaiak eta ikusita bere prestakuntza, ikusita bere aukerak, behaiek aukeratzeu kanpoko taldetan, ze taldetan jarraitu ez da. Hoi da gutzako pixkapena eta erronka horri begira, pixka eta elkartze lana batite ingo genuke, osatu genuke, numaiten finkatzea, kanpoko talde batekin, talde handi batekin, aber pixkana, bideratzen ditugun toki batea. Nik uste arraun etorkizuna, goitik hasita, txalupa mailan telebistak eman dion gorakadakin oso saneatuta daula, eta horren eredu ikusten da talde guztitan, bai kostaldeko eta bai hemen ingurukotan, mutil asko, neska asko, haidiela inguratzen ureta eta klubeta, eta nik oso saneatuta ikustet. Ikustetena pixka goiz antxe azteiela estropadak, zeia aurrengo azten jaztegia ligako txapelketatan, eta azkarregi, baina bestela saneatuta, talde askotan, ume asko daude, eta gu bintzat gure lan horri bete eta segi aurrea. Nahi iruditzen zait politia izango gara denan artean. Tolosa talde politia dalako eta handia denan artean ekipo nahi zeulako, eta bai, politia. Zemu zer nanin patroi lanetan? Ondo, ez da azkenein Tolosako hainbat arraunlari etorri janekin, eta oso guztua, gaina trainerua, kontxa baten jokatuko dut, eta ilusio pila eta guztua. Ikusi dugu aurten kontxan bandera irabazi dula atakeko neska batek, zemuz ikusten zuen burua? Ikusi dugu, gure azkenen lortzea aukaula guk proposatutakoa, eta gure kluba azkenen txikia da, eta ez dauka hainbesteko maila bezala, maila ez baino, Aie San Juanek taula ategaio bezala irikitzizkizuta, ikusi dugu, gukaren lortzea aukaula. Nola ikusten duzu denboraldi hau? Rizkazteatik, juveniak lehenengo urtekok eta bestek bigarren urtekok ordungu ez gaude biek bestain prestatuta. Zemuz horrenan arraunen? Egia esan bastante guztua. Esperintzi berria da, baina nik uste gerra pixkat emango dula. Nolatan hasi zinaten arraunen? Nesantziguen aberne genuen ekipo bat osatu Hernanikokin, eta han gaude, trintxerpen entrenatze dugu Hernaniko partaidekin, eta guztua. Ikusi dugu aurten takiko arraunlari batek bandera irabaziula neskatan, nola ikusten zuen burua? Ez da, baina gu lehen urtea reinan ibiltzen gala, eta ez dut uste irazko duni bandera ikanta ez erronun, esperantza badaude, baina ez.